oferta ekologikoak ere bilatuko dituzela. Baina ondo... Ala zaila nahi du? Nik izan bitu zen. Zaizan ebago. Usuriko murgilene batzarrean aurrote, eta gero Rondoi aldea azkeneko postu hau Jesus Agirre, Dubidarra, Eskorak egiten diluna. Gogoratu, herriko elika paetak kontra dago postu honetan, amaiketakoa bilatuko bezotela. Baita ere, lehen aitatu duten bezala, eguerdi, ordu bitartik inguru, hemen.
Ah, mira, aquí tiene. Beso,